Ufa, ze hotza. Kaixo, Xabi! Iepa, boixi! Ze, hotza, ez da? Bai. Gainera, arropa hau oso fina da. Armairuan aldaketa egin behar duzu. Udako arropa kaxatan gorde eta neguko arropa atera behar duzu. Bai. Lagundu nahi didazu? Bai, noski? Arropa hau zertarako da. Gordetzeko. Eta hau? Lagunei oparitzeko. Zergatik. Ez dudalako behar. Arropa hau ez dut erabiltzen. Saldu interneten? Ez. Saldu ez. Arropa hau lagunentzat. Nola lagunentzat? Saldu interneten eta irabazi dirua. Ez niri oparitzea gustatzen zait. Niri dirua irabaztea gustatzen zait. Kamiseta hau ez duzu janzten? Ez, txikia daukat. Hau jonentzat. Eta alkandora hau? Loreduna, ze polita. Bai, baina bi dauzkat. Hori eta hau. Eta hau politagoa da, ezta? Hori beinatentzat. Bai. Aizu, eta praka motz hauek berriak dira. Bai, baina ez ditut jazten. Praka motz asko dauzkat. Horiek ikerrentzat. Asko gustatzen zaizkio praka hauek. Eta hau zer da? Tanga bat. Eta hori asko erabiltzen dut. Praka luze hauek? Horiek oianentzat. Kamiseta tirante du hau? Hori unairentzat. Zergatik? Zergatik? Asko gustatzen zaiolako, besoa erakustea. Ados? Listo? Bai, ze ondo. Mil esker, boixi. Zure lagunak pozik egongo dira. Ze, boixi? Hauek niretzat?